Inurri elkartea da minbizian formatu, divulgatu eta akonpainatu egiten duen elkartea da. Sortu zen orain dela 5 urte, sortu zuten Julene Larramendi eta Miren Kuerdok. Hasiera izan zen, ze Julenen ama minbizi metastasikoa hil egin zen, oso gazte zela. Orduan, Julenek beti esaten du berak behar hori sentitu zuela, zerbait egiteko beharra sentitu zuela. Ez bakarrik gizartean hutsune bat ikusten zuelako, baizik eta bere dolu pertsonala ere egiteko. Ni Inurri bat naiz, insektu txiki eta nekaezin bat, eta gure inurritegi zoragarri eta handi honen partaide bat. Batzutan oi bat eserri egiten da, beste batzutan makur, beste batzutan bino denen artean aurre egiten dugu. Eta iruditzen zaitoi izugarria gaur egungo gizartean, ez elkar zaintza iruditzaiterako dela badakagun bidea gaur egungo gizartean, eta inurrik hori ematen du. Inurri denentza da. Inurri hurbildu nahi duen pertsona guztientzat dago irekita. Ez bakarrik emakumeentzat eta ez bakarrik bularreko minbizia daukatun emakumeentzat askotan lotura hori egiten da. Hor ikusten da, maitasuna eta ze trataera dagoen, ez? Minbiziari osotasunean. Zer minbizia, nahiz eta nahi diguten kontatu arroxa dela, arroxatik gutxi daka. Arrotxatik ez daka deus. Badakigu izugarrizko marroia dela, baina hau ere, txarra hori kentzen badugu ondo. Eta nahiz eta minbizi auki bizi nahi dugu, eta bizi nahi dugu ondo. Eta hori da guk kamisetakin lortu nahi duguna, ahalduntzea, indarra, nortasuna. Hau da, inurritegia. Etxia. Etxeko sukaldeak emateizun goxotasuna, berotasuna, maila handi bat aulki askokin, eta batzutan aulki batzuk hutsak daudenak, hor daude, baita ere, gurekin. Indarra ematen digutelako baita ere, beraiek aurre egiteko. Eta beste aurkitan, beste guztiak gaude. Cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar.